Maitea zer da, gaur jakin dut berarekin egoten zarela. Zuen musuen sutan gaua piztu zela, baina jende ez da zuk uste bezala. Badakizu zer, zuk nahi baduzuela izango da, ez dut izen atea, baina orain maitea, ez dakit zer nahi duzu nigandik. Esan zer nahi duzu nigandik, ze kriston nahi duzu nigandik. Ez dakit zer nahi duzu nigandik. Zein du niko ker noiz nola eta zer, ari garenean berekin zaude. Niretzat ez dago ez derik hemen, ez gaitzala ezer banandu sekularren. Bere huera nahi badezu joan, jarraitu jolasten eta nik jokoan. Kalean hirurok ikusterakoan, irukian nor dago erdian eta nortzokoan. Zur nahi baduzuela izango da, ez dut izen atea, baina orain maitea, ez dakit zer nahi duzu nigandik. Esan zer nahi duzu nigandik, ze kriston nahi duzu nigandik. Ez dakit zer nahi duzu nigandik. Bide egin nahi nuen zurekin, eselik egitea, gauero amets bazena, esnatzen da beste batekin. Zuk nahi baduzuela izango da, ez dut izen atea, baina orain maitea, ez dakit zer nahi duzu nigandik. Esan zer nahi duzu nigandik, ze kriston nahi duzu nigandik. Ez dakit zer nahi duzu nigandik. Eskerrik asko. Eskerrik asko neskak, eskerrik asko. Kainak, txalo bero bat, beraientzat. Egunon dan hori, egunon, Mondragon Unibertsitateko Arrasateko kampusera hurbildu zeraten guztioi, egunon Tulankideko YouTube kanaletik zuzenean saioa jarraitzen ari zeraten guztioi. Zer modu zauzte? Ondo, espero, sari banaketarako prest, hori bai, seguru. Dakizuen moduan, aurreko zapatuan, ospatu zen FLL Euskadi finala, 3 sedetan, hemen Arrasaten Mondragonen, Deuston eta Donostian. Eta bertan aurkeztu zenituen zuen proiektu berritzaileak, zuen robotan diseinua, zuen robotan funtzionamendua, eta formatu berritzen izan baldin bazan ere, oso ondo pasako gendun, izan zen egun zoragarri bat, eta bideo txiki bat daukagu zapatuko eguna gogorarazteko. Lehenik eta behin, nik uste antolakuntza edo zoriondu beharra dagoela, baina honek 3 erreflexio edo garamatza. Lehen erreflexioa da zientzia bai teknologia etaren garapena. Bigarrena eta oso importantea baloreena, alegia ikusi ditugu ikasle gazteak elkarrekin lanean 2 proiektu inguruan, eta 2 proiektu horiek errealitateari, oso errealitateari lotuta, eta 3. zein dan irakaslegoaren implikazioa. Irakaslegoari gabe ez da holako proiekturik, eta ikusi ditugunean ikasleak guztiz implikatuta erreala den proiektu batekin, horretan ere irakasleek zein paper jokatu duten.
Ya desde el año pasado decidimos el no hacer un único evento, sino distribuirlo entre diferentes puntos de Euskadi, lo cual, bueno, pues por un lado quizá nos hace un poco más difícil la organización, pero por otro lado hace que la First Lego League pues tenga un nivel de extensión mucho mayor, ¿no? Con lo cual eso para nosotros también es importante. Lo más importante, evidentemente, es seguir impulsando las vocaciones científico-tecnológicas en nuestros jóvenes. Por un lado, porque es una necesidad evidente que tiene el país, y por otro lado, porque bueno, pues va a permitir que nuestros jóvenes puedan desarrollarse laboralmente y puedan tener un espacio laboral que realmente no solamente es atractivo, sino que les puede dar futuro a ellos y desde luego dar futuro al país también. Mondragon Unibertsitatea First Lego League lehiaketa hezitzaile honetan parte hartzeko 3 arrazoi nagusi dauzkagu, bai? Lehenengoa, First Lego Leagueen gazteen formazio integrala bultzatzen da, eta hori bat dator gure misioarekin. Bigarrena esango nuke gazteen artean zientzia eta teknologiaren bokazioak sortzea beharrezkoa da etorkizunean datorkigun ekonomiarako. Hau da, euskal enpresak lehiakorrak izateko hurrengo urtetan etorkizunean beharrezkoa dira olako profil profesionalak preparatzea. Eta hirugarrena, esango nuke, First Lego Leagueen eredua edo egiteko modua eta Mondragon Unibertsitatean dauzkagun ereduak nahiko antzerakoa dira. Hau da, ekinez ikasi, proiektu errealak egin, enpresarekin harremanak izan, eta azkena esango nuke erronkak aurrera egiteko erabiltzen daue gazteek talde lana eta kooperazioa. Eta gauza hauetanak gure ADN-ean daude. Bueno, ikusi duzuen moduan, egun ikaragarritza izan zen, naiz eta formatu berri baten izan zen, eta dakizuen moduan goizian lehiaketa edukizen duen eta atzaldian Twitcheko zuzeneko baten bitartez irabazleak esan zian, zorionak irabazle guztioi hemen zaudetela gainera, txalo bero batzuentzat. Eta Mondragoneko kasuan, irabazleak eman zituzten Maite Couto FLL Euskadi Mondragoneko epaile arduradunak eta Alex Abuinek FLL Euskadi Mondragoneko arbitro arduradunak. Eta gaur, gurekin dauzkagu. Txalo bero bat. Kaixo bizate, hor dauzkazue mikrofonuak hartu, hori da. Lehenengo, etorri hona aurrera. Lehenengo, barkamena eskatu, zuzeneko kontu egatik mozten barrezan gendun zuen sario banaketa, badakit zeukazuela prepareuta, kriston saioa, sentitzen du zuzeneko kontuak dira. Aprobetxatu nahi dugu, hemen zaudetela, emateko zueri aukera, azaltzeko, bai irabazliei, bai etxerikan ikusten ari dan jentiari, zuek epaile eta arbitro arduradun bezala, ze irizpide erabiltzen dituzuen, bai irabazliak aukeratzeko, horren inguruan. Itza zuena da, aurrera? Oin bai, gaur ez diguzu moztu bihar. Gaur ez dut moztu bihar, gaur ez. Itze ematen dizut. Hemen txipin zaitzezte hemen eta... Oso ondo. Alex, nebazuzuk hasi, maia nola itezuen? Vale. Maia nik uste gomien tartin errexena dela. Dakiozen bezala dago maiaren manuala, eta hori hartzen dugu al pie de la letra, hitz ez hitz. Eta zalantzan aurrian, irakurri berriro, eta hartzen dugu al pie de la letra. Orduan, egiten txugu hainbat formazio arbitroekin, pixkot behin irakurrita gero gauza komunian jartzeko, eta, badakizuen bezala, valorazio horria zuekin batera betetzen da. Eta orduan, jokue 3 ronden ondoren, hartzen da puntuazio altuna. Eta hori da pasatzen dena gero ja bukarako rankinera. Eta, printzipioz hori da. Saiatzen gara beti irezpide berdinak iten, dena al pie de la letra hartzen, denontzat, valorazio berdina itxeko joku berdinaren aurrian. Printzipioz hori da gure zatia. Oso ondo. Epaien kasuan antzeko zerbait gertatzea, baina egia da
rubrika bieltze dizkitzuela, geroago, denek printzipioz jaso dituzue zuen ebaluaketak. Oso garrantzitsua da kontutan hartzea rubrika horien arabera ebaluatzen dela. Orduan, hurrengo urteari begira adibidez, zuen proiektuak prestatzean ere, hori kontutan hartzea oso garrantzitsua da. 3 gauza edo 3 bloketan ebaluatzen dugu. Lehenengo berrikuntzako proiektua, gero robotaren estrategia, diseinua eta bar azaltzei guzuena, eta 3. baloreak. Bai, orduan, 3 rubrika horiek betetzen dira, epaile bakoitzak bere nota txokartzeitu eta zuek atatzezatenian itogue puesta en komun, denen artean erabakitzeko kriterio berdinak jarraituta talde guztiak berdin epaituak izateko, eta gero egunaren bukaeran denak ja pasazatenian iten dugu berriro puesta en komun, baina ja gela guztietan egondako epaile arduradunakin, gela bakoitzeko epailen arduradunakin. Eta hor hartzen da software baten bidez azkeneko erabakia. Eta gure kasu nola, xe? Oso ondo, eskerrik asko bikote. Eseri zaitxezte hemen taburetetan segitzu handitzuko izuet berriro, bai? Bueno, laizterraziko gera ja trofeo banaketakin, baina hori baino lehen eskerrak eman barzezkie, eskerrak zuei, parte hartzen dezuelako, eskerrak voluntarioei, eskerrak etxetik jarraitzen gaitu zuenei, eta azkenean eskerrak FLL Euskadi Mondragon posible itzen duzuen guztiei. Eskerrak noski antolatzeiei, Inobaske, Mondragon Unibertsitatea eta Mondragon Korporazioa, eta babesleei. Aurten, babesleak izan dira Laboral Kutxa, Ulma taldea, Fagor taldea, Ikerlan, Maier, Batz, Auzolan, Arrasateko Udala, Erreka, Dominion eta Atlon. Eta bideotxo bat bidali digute ikusteko. FES Legolik ikerketa da. Etorkizuna. Jarduera fisikoa. Berrikuntza. Teknologia. Baita sormena be. Robotika. Ilusioa. Lankidetza. Mundua betzea. Gazteria elkarlanean. Eta mundura eratu. Horregatik, babesten dugu FES Legolik. Eta bai, listo, trofeo banaketakin hasiko gera. Azalduko dizuetola azkar baten zelengo dugun, bai, koronavirusagatik segurtasun neurri guztiak mantentzeko. Orduan, Maite eta Ale, zuek banatuko dituzue sarixak, beraiek deitzen dizuenean taldekideak igoko zerate, bai? Baina, zabete 3 edo 4 taldekide. Orduan, geratuko zerate bertan 2 pertsona, eta bakarra etorriko da trofeo hartzera. Guk ezin ditugu ikutu trofeoak, orduan, izena daukabe danak, zuena hartu, mesedez? Hemen mikrofono bat eukiko dau trofeo hartzen daban arduradunak zeu zerrezatia nahi baldin badu, eta hitz egin ostean, jungo da fotokolera, bere taldekideekin argazki ateratzeko. Eta hori eta gero, isa danon kasuan, Zoomeko dei badaukagu zuen taldekideekin, ados? Orduan, hasiera emango diogu ja trofeo banaketari. Bale, oso ondo. Kasu hontan, ingo deu ordena pixkat aldatu, ze, FERS balioi Mondragon saria irabazi duenak, behar berezi bat akatez azterketa batian daude, egon barko lukete, orduan baiekin hasiko gara. Zergatik eman dugu sari hau? Vale, a ber, ingenun bilera hortan, atei ziren hor komentario desente, eta justo FERS balorei buruz solastu genunean, komentatzen zuten gelantzaudenak, nabaritzen zitzaiela, kriston, narrate duten, bazauden perfil desberdin desente, eta hoien artean kriston konpenetrazio ona, eta kriston ekipua, ez? Eta, hori azkenin, hori erraten zutenaz aparte, haiek ere ikusi zuten aurkezpenian eta hola, haien arteko interakzioetan eta hola. Orduan, FES balore desente ere hor transmititu ziren. Orduan, horik izan du ziren, arazoi gehientxunak. Oso, orduan, FERS balioi Mondragon saria aktibozu Arizmendi Ikerlanek irabazi zuen, irabazi du. Xalo bero, bai. Eskerrak eman edo. Eskerrik asko taldeari, gure taldea azkenean familia disfuntzional bat moduan definitzen dugu, eta gure robota Sisyphos. Eskerrik asko.
Gabon azterketan. Bueno, pues pasatzen gara hurrengora. A ver, ez banago oker, bai. Hurrengo saria da Gazte Promesei Robotics saria. Eman horrazia, favorez, Maite. Bueno, honekin pixka denbora eman zigun azaltzeko zergatik irabazi zuen saria, baina bueno, lekuko arazoaren oso azterketa sakona egin zuen, asko mugitu zian, jende pila batekin hitz egin zuen, eta erakunde ezberdinetara jo zuen, ez? Eta orduan benetan etorkizun zoragarria aurrikusten diegu, eta horregatik saria hau ekiponentzako, zorionak. Beraz, Gazte Promesei Robotics saria, 9. taldia, Arizmendi Ikerlan 3. Taldekideak etxetikan, kaixo? Betxor zelebratzen nahi dira. Ez dakit guk entzuten daguz? Kaixo, egunon? June! Egunon! Zer moduz? Ondo. Ondo. Bakoitza bere etxetikan. Kontako diazu ezeatik? Bueno, Lotzatuta daude. Bueno, pozik egongo zerate sarixakin, ez da? Bai, oso pozik. Bai, eta hurrengo urtean berriro saiatuko zerate, ez? Claro. Bai. Hurrengo urtean ikusiko dugu elkar orduan. Mila esker neskak. Bai. Agur. Agur. Zorionak. Oso ondo eskerrik asko. Oso ondo, orduan hurrengo sariakin segiko deu bai, entrenatzaileari hezkuntza sailaren saria, kasu hontan zein izan dira arrazoiak? Bai, hontan aipatu genuen bezala, hemen baloratu zen gehiena izan duzen ekipoak transmititzen zula entrenatzaileak eman ziren babesa, minon baitare nabaritzen zen haiei espazio eman ziela haien lanak garatzeko, eta pixkot gidatu intzien, baina bueno, haien proposamenak eta gauzak itxeko espazio emanez, hori gutxinin perzibitu genuen. Eta orduan, bueno, pues, hori da, pues, hemen azkenin zuzenin ez genuen spoilerrik egin nahi, hemen notatan genuen zorionak emateko Garikoitz Errastiri, hori dela entrenatzailea, jo, bueno, bakizunez, pues... Entrenatzaileari hezkuntza sailaren saria, 10. taldearentzako Pozon, irlandesaz. Ai, bida, bai danak batea, konektatu zaizkigu. Bai, hemen bai. Kaixo neskak. Kaixo! Zemuz? Ondo! Ondo? Urduri? Bai. No se oye. Ez esango diguztu entrenatzaileei buruz, ozein? No oímos, perdón, es que no se oye nada. A ver, barkatu. Entzuten diguzue? Estamos en el colegio, sí. Bueno, a ver, ¿qué les ibas a decir? Beraiei dedikatzen dira hemen saria, bale? Zorionak taldeari eta konkretuki Garikoitzi. Que no oímos nada, o sea, estamos... Oso ondo, zorionak talde. Kontuz, amendikan baja, bezkinatikan, amendikan, hori da. Eskerrik asko. Listo, ba?
pasatuko gara orduan urrengo sarira. Robotaren portaerari Mondragon Unibertsitatea saria. Zeintzuk dira arrazoiak, Maite? Hoi da, kasu hontan, bakizuen bezala da, azkenian, 3 rondatatik lortzen den puntuazio altuna. Eta kasu hontan, 270 puntu lortu zian, eta txanda bakoitzean, txanda guztitan barkatu, 230 puntutik gora. Hau da, oso ondo ontzian hor mai gainean. Eta benetan ondo landuta ekarri zuen robota, orduan horregatik, saria hon merezi dute. Aitzoki. Orduan, robotaren portaerari Mondragon Unibertsitate saria, 2. sariaren zata, Haas, Oñatikoak. Ui, bida! Hori kuadrilla derra. Zer esatia nahi dozu? Eskerrak eman ere ez? Eskerrik asko, lan asko inu eta eskerrik asko. Zondo. Aitzonkin. Eta hemen dauzkagu zuen taldekideak, behitxu zenbat gainera egunon. Kamisit igualak indanak. Entzuten gaituzue? Entzuten gaituzue? Zerbait esatia nahi dozue? Zela sentitzen zerate, pozik? Ez dut entzuten. Patxaro bero badaren txat, oso ondo. A ber, argazkitxaterako, hemen. Animotxu daude, Bai, pozik. Hombre, irasin dabe, ze uste duzu ba. Oso ondo, eskerrik asko, zorionak. Oso ondo. Eta orduan, urrengo saria izango zen robotaren diseinuari Gipuzkoako Foru Aldundiaren saria. Hori, saria hau banatzeko edo, errateko abertzintzuk ziren, atei ziren komentario de xente, eta juste irabazi zuen taldiak, bazun robotaren diseinu nahiko majo bat, atentzioa dituzun maitzetaz aparte, onak izan zirela ere, diseinua ere baloratu zen. Ikusi zen bazaudela mekanismo desberdina, kombinatuz, batzuk motorrakin, bertze batzuk gabe, eta inkluso garra batekin gauz desiente egiten zituzten ez bakarrik proba bakar bat edo misio bakar bat, edo probesten zituzten holko egiturak. Eta, atentzioa dituzun, robotaren diseinua, orduan, taldeak merezi du. Denak bezala, mion hontan, hauengatik merezi du. Oso ondo, orduan, robotaren diseinuari Gipuzkoako Foru Aldundiaren saria, Bermibotentzat. Zorionak. Hemen txintxo dazko bai, konektatuta. Ia, zeo zer esatia nahi? Bai. Eskerrik asko guztioi, da esan beharra daukat, oso pozik gaudela, gude lana egindakoa, eta, eskerrik asko gela hon daudenei, gude irakasleai ere, eta, haupa Bermiot. Zerenak ekipo. Horri ikusten ditugu zuen taldekideak egunon. Egunon, entzuten gaituzue? Pero, atrás de todo, Kaixo, entzuten gaituzue? Bermibot? Oso pozik gaudela, gure lana egindakoa, eta, eskerrik asko gela hon daudenei, gure irakasleai ere, eta, haupa Bermiot. Oso ondo, eskerrik asko. Argazkiak aterako ditugu orduan, oin? Atzeratuta dixe beraien, bai. Oso ondo, eskerrik asko talde eta zorionak. Ados, eskerrik asko bikote. Igo, maite, igo. Bai. Zorionak danoi, Hori da. Egia esan, Kriston proiektu kehontzian, eta gu oso pozik bukatu gerun batzuen parteetzakin, eta batez eskertza begoera honetan ere animatzeagatik. Baina danak datorren urtean, fitxauz,
Datorren urtean berriro ikuste gea. Hombre, seguru. Hori da. Zoriona da Kristor maila gondu zen, así que berez, zorionak. Oso ondo. Banatu ditugu lehenengo 5 sariak, geratza jakuz 2 sari potolo. Hauek daukabe pasia gero Espainiako FLL finalera juteko, eta irrikitan gauden arren emateko trofeo hauek, lehenengo kainak ari ditzuko diogu, ambiente pixkat ipintzeko neskak hemen, bai. Txalo bero bat. Zenbat bider, hainbetirako eta eder, baina jaur ez dago ezer, ez dago ezer. Begira hemen, ikusi duzu sua zer den, azken marra pasa zenuen, pasa zenuen. Zuk uste bezala, horri txori batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horri txori batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez dut itxaroten aukera bat, erloju hori botata dukat, ederreta piztian naiz ni biak batera, nik daukadana beste inork ere ez dauka, ez azkuzi bilatzen gaztelu irrian hortan, ez kristalezko zabaidun urrezko kaioletan, iez egin dut urrun, nik hormak lehertu ditut, atera zaitez itotzen zaituen soinekotik alba duzu. Gidoi ez da zuk uste bezala, horri txori batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horri txori batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez kontatu ipuin hori benga, sutan kizkali dut zure mozorroen denda, sagarra otxoa eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Ez kontatu ipuin hori benga, sutan kizkali dut zure mozorroen denda, sagarra otxoa eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Gidoi ez da zuk uste bezala, horri txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horri txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Printzesa hau esnatuta dago. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, kainak ai. Mila esker. Bueno, zorionak irabazleei, Oso ondo, eta
Orain bai, ailegau da, azkenengo bi sari potoloak banatzeko momentua. Hauek badakizuenez, FLL Espainiako final handira pasea daukate, bai? Eta, bueno, lehenengo saria berrikuntza proiektuari Innobasque saria banatzeko, Manuel Salaberria daukagu Innobasqueko presidentea. Ea zer dioen. Su atractivo proyecto de innovación y la aplicabilidad del mismo a nuestra realidad hacen que el equipo merecedor del premio al proyecto de innovación sea el grupo Neskek Eraldatuz Tecnologías, provenientes de Arizmendi y Castola. Zorionak. Etorri bat aldia, Bai, Igo. Zorionak, ia... Hausan... Amentxe daukazue, hori da, itzatzuk esatea nahi dozu. Zer moduz, zela sentitzez era, Espainiako finalera zuazte? Urbildu mikrofon. Oso pozikaz, hasieran ez ginen espero, behin baino gehiagotan aldatu gauen proiektua ikusi gauelako ez zala igual alginuin onena, eta bueno, eskerrik asko. Oso ondo. Eta hemen dauzkagu zuen taldekideak batzuk etxetikan, beste batzuek danak batera. Kaixo? Kaixo. Zer modu, zela sentitzen zerate? Oso ondo. Urduri Espainiako finalerako? Bai, bueno. Bueno, aseguro oso ondingo dozuela eta ia handikan ere bai permision batek hartzen dozuen, ezta? Bai. Oso ondo, eskerrik asko eta zorionak neskak. Eskerrik asko. Eta oin, argazkizak aterako dizkizuegu zue hori, celebre zue, pini zaitezte hola edo desua gora edo. Celebrau, premisu bera mondu zu eta. Ospatu! Baietz, venga! Igo kopia hola gora. Oso ondo, eskerrik asko eta zorionak eta sorte hon. Eta azkenengo sarirako, irabazleen sarirako, gurekin daukagu Ricard Huguet, Fundación Estentiako presidentea. Muy bien, pues por sus valores, por el excelente comportamiento del robot y por un proyecto científico tan inspirador, el ganador es Sanfitec, Escuela San Fidel de Guernica. Nos vemos en la gran final de Tenerife. Zorionak, Sanfitec. Oso ondo. Zorionak. Aber zeinek hartuko dau, azkenengo trofeua, hitz batzuk, aber. Bueno, eskerrak emon Borja gure entrenatzaileri, zeniri bebai, geure ez dauela hemen, San Fidel osoari, sponsor guztizeri, gure klaseko ikasle, beste ikasle gehiz danari, eta, bueno, First Lego ligera bebai. Así que eskerrik asko danori. Oso ondo. Hor ikusten doguz, zuen taldekideak, hien zuten gaitzuen, egunon? Egunon? Hola. Zer moduz? Ondo? Ilusionauta? Ez de bentzuten oso ondo, seguramente daukabe pixkat zuzenekoakin atzerapen pixkat, baina, bueno, ziur zoragarri daudela, oso pozik eta Espainiako finalian ez dauket inungo dudarik oso ondo ingo duzuela, beraz zorionak. Eta ontxe, argazkiak hurbilduko bera itxera, bai? Ospatu zuek ere ba. Ixo trofeua. Oso ondo, zorionak, eskerrik asko. Mila esker. Bueno, zorionak irabazle guztioi, sorte hon Espainiako finalera zuazten hoi, eta bueno, ja, amaiera eman bar diogu saio honi.
oso gustora gaude, goiz guztia gongo gineke, baina amaitzeko ordua ere iritsi da. Eskerrak eman Arrasateko Mondragon Unibertsitateko kampusera hurbildu zeraten guztioi, etxetik jarraitu segitu zuen guztu ditu lankideko YouTube bidez, eta baitza FLL Euskadi posible itzen daban jente guztiari. Eta amaiera emateko, Kainakaien azkenengo kantua entzungo dugu, hori bai, eskatuko dugu, hemen Kainakaien azkenengo kantua eta gero argazki bat aterako dugu hemen, bai, orduan itxeiteko pixkat amaitxu ostean argazki ateratzeko, bale? Eta eskerrak eman, eta hurrengo urtean ikusiko dugu elkar. Duda nahian zigaur lagunok hautsi behar dugu gaua erditik. Aizu gaur ez dut nahi negarrik, ez lerdo bat oean sartuta, perreoan nahi dut hasi eta uka, nere izpekin bakarrik. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, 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 kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, ae, ae. Orain geu gara antzan, gozatuz gure martxan, jarraitzen dugu dantzan. Eska, gaur barkatu ez da zure festa, ez nago jasateko prest, ardiz jantzitako txobazara eta ez dizu sinisten, oean zarela nik ez dakizer, zurekin ez banoa ni ez naizela ezer, hor da oskal lagunak iztikutxunak, eta ez dut behar inork ezatea, badakit maltzurra naizela gozoa krudela, zuk esan gabe. Aizu gaur ez dut nahi negarrik, ez lerdo bat oean zartuta, perreoan nahi dut hasi eta uka, nere izpekin bakarrik. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, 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 kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, ae, ae. Orain geu gara antzan, gozatuz gure martxan, jarraitzen dugu dantzan. Oh, yeah, yeah, yeah. Eskerrik asko. Eskerrik asko neskan. Bueno. Mil esker. Argazkizetarako, argazki larizak seguramente ni baino beto jakingo dozue, eta ia zela ipini behar dian, argazkizateratzeko. Goizan igoko dia? Bale. Zuen eskulagatzen dut ipintzeko ja... Explico, es que...